Bueno, saiatuko gera webgune bat sortzen Wixen bitartez, beraz. Googleen jarriko genuke Wix eta normalean registratzeko eskatuko digu. Lehenengo aldiz, registratzeko. Eta orduan sartu beharko dugu bi aldiz korreoa, gure korreoa, ba, bi eta kontrasena beste bi aldiz. Eta registratzen zera. Ni registratua nago, beraz, hasiera emango nioke. Iniciar sesionen bitartez. Bueno, orduan nik hemen badauzkat batzuk eginak, misiedi esan, baina berri bat sortuko dut. Beraz, crear nuevo sitio, normalian urdinduta azaltzen dira. Otro si emango diot. Eta, importante, ez dugu honekin ingo, baizik eta kreatu sitio web con el editor ingo dugu. Eta esaten dugu plantilla bat aukeratzeko. Bueno, aukera pilo bat daude eta plantillak oso, oso ondo funtzionatzen dute. Baina guk zerotikan egingo dugu. Hau da, hasiko gera, editatzeko emango diogu, eta horrela hasten. Bueno, fondoarekin edo atzekoarekin hasiko gera. Aukera desberdina dauzkagu, bideoak sar ditzakegu, atzean, aukeratu ditzakegu, imaginak, berak ematen dizkigutenak, edo kolorea, ni kolore aukeratuko dut. Kolore bat aukeratuko dut, hauxe bera. Bueno, orduan, lehenengo taldearen izena. Bueno, gauza gehienak hementxe daude. Hemen agregarren bitartez egin ditzakegu. Beraz, agregarri ematen diogunean, hasiko gera testu bat sartuz. Orduan, testu hori ematen diogu, eta dauzkagu hemen, dauzkagu parrafoak, eta dauzkagu izenburu desberdinak. Nik hauxe aukeratuko dut. Eta ikusten dezutenez, izenburua ez da sartzen. Nik, ba, kentzazpi ingo dut. Kentzazpirena, jo deza. Ikusten dezutenez, ez da sartzen, orduan inberdeguna da. Leihotxoa handitu behar dugu, kajoitxoa. Eta hemen txe daukagu. Bai? Ja behin hau egin ezkero, mugitu dezakegu, eta nik hemen goian utziko dut. Bueno, izen burua badaukagu, eta orain egingo deguna da, argazki bat sartuko dugu. Orduan, agregar, imagenesera joango dira. Baina, lehen dikan, egingo deguna da, ba, lortu argazkiren bat, adibidez hemen. Nik guardar imagen como, eta esan gau diot, gordetzeko maigainekoan, eskritorioan. Berriro joaten naiz, eta imagenesen, mis imagenes, karga y agregatus propias, kargatu inber ditugu, hau da, argazkiak bidali behar ditugu bere servidorera, beraz. Hemen ez daukagu ezertxore, orduan subir media. Karga desde la computadora, eta joango gara eskritorioan hemen txe daukat. Hauxe da, beraz, igo egin behar dut. Ikusten dezuten ez, igotzen ari da. Batzutan bai gertatzen dela, oso kalitate gutxiko argazkiak direnean, berroita mezortzika dauzka honek adibidez, ba, batzutan kosta egiten zaio edo argazkia handiak errexago igotzen ditu. Hemen txe daukagu. Orduan biak era dauzkagu, edo agregarra la paginari, eman diezaiokegu, bueno, argazkia editatu daiteke, guk ez dugu ingo. Baina bestea da bi aldiz klikatzea. Ni bi aldiz klikatuko dut eta hementxe daukago. Ikusten dezutenez, mugitu dezaket, nahi detan tokira, txikitu dezaket, giratu dezaket, nahi dudana egin dezaket. Bale, oso ondo. Bueno, orain, egingo deguna da, argazki hau, importantea da, selezionatuta dagoelarikan, ea zer nahi dugun, alegia, nahi dugu orrialde guztietan ikustea, ala zer nahi dugu. Orduan, batzutan hemen arazo txiki badago, eta ikusten dezute egin dudana da kontrol eta xagutxoarekin hau ikusi nahi nuen. Mostrar en todas las páginas. Nik ez den nahi adibidez hau, baina kentzazpi nahi nuke guztietan azaltzea, eta sortuko ditudan orrialde guztietan azalduko da hori. Bueno, orduan, ingo dut handitu berriro. Arazoa esate izuet, hau askotan ez da ikusten eta ikusi behar dugu.
hau batzutan ez da saltzen ere, eta adibidez orain kendu indet, ez da? Eta importantea da, ze hau editatzeko aukera ematen digu, ordan herramientas zera, joaten bali magera, barra de herramientas izena, bale? Hortxe daukagu. Bueno, orain egingo deguna da, parrafo bat sartuko dugu, eh? Testu bat sartuko dugu. Testu bat daukagu hemen, eta parrafo bat aukeratuko dut, adibidez hauxe. Eta informazioarekin, ba, hemen txin. Jakintzazue, ba, Wikipedian adibidez, Wikipediara joate bat nima naiz. Wikipedian, bale. Hemen adibidez. Informazioan egin, bat, lortu nahi bat nima dut, adibidez hau, egin dezaket kopiar, pegar. Ez duzer ikusirik. Kentzazpirekin, baina, bueno, probatzeko besterik ez da. Orduan, nik, hau, eman berdiot, bi aldiz, eta editar testo. Urdinduta behar du. Orduan, urdinduta dagoenez, orain, ezabatu ingo dut, eta hemen, xaguaren eskuinekoarekin, pegarri ematen badiot, hemen txe dauka. Ze aukera dauzkat, bueno, ba, fijatze boni mazterate, kajoitxo hau honetan, ba, berak adijoa, orduan, nik nahi badet beste egitura bat, egin dezaket, alegia, ba, zabaleran, ipini dezaket, bai? Bueno, gero, aukera gehiago, ba, testuan, ba, nina hori madet, itz bat, edo, aukeratzen dudan ura, bestu dezaket, badakizkizu lauzabe, kolorezatu dezaket, gero esplikatuko detau, enlazearena, eta egin dezaketan da, bueno, zera ere aldatu dezaket, letra mota, bai? Bueno, orduan, testuari dagokionean, hau. Orain, egingo deguna da, sortuko ditugu orrialde desberdinak. Orrialde desberdinak sortzeko hemen home ikusten dezute, ba, hemen dikan izan behar du. Administrar página zera joan behar dugu, eta hemen adibidez honi izen aldatuko diot. Ataria jarriko diot nik, orduan, renombrar egin behar dut, volver a nombrar. Ataria jarriko dut, ataria. Baina, sortuko ditut beste batzuk, agregar pagina, orduan. Ba, izango da, kentzazpi, kentzazpi, egina, beste bat sortuko dut musikariak izenekoa, musikariak, bai. Eta, azpi horri bat nahi bat ima dut, egingo dut, musikariak, ba, elorrieta adibidez, elorrieta, eta nahi baditut, besteen izenak ere sartitzake, baina hau izango litzateke musikarien barruan, orduan, ze egiten dut, ba, egiten dudana da, desplazatu pixka bat arrastaka, eta hau da, azpi horri bat, bale? Oso, bueno, orain, ikusten dezuten ez, nun gaude, ez dakit, desagertu indarrazkia, ez da desagertu, hemen gaude, elorrietan gaude, orain. Orduan, hemen dikan joaten naiz, orain atarira joango naiz berriro, bai? Eta orain, egingo deguna da, nik orain momentu honetan ezin dut joan orrialde desberdinetara. Zer falta zait, ba, agregar, eta agregar menu hori eman berriro. Orduan, menua nik behar dut, aukera pilo bat dauzkat goitikan berakoak, zabaleran, nik adibidez, bueno, aukeratuko dut, hauxe. Ba, ikusten dezutenez, hemen daude, ataria, kentzazpi, bueno, orain nik aholkatuko nizueke, hau gordetzea. Orduan, gordetzeari, ematen badiogu, ikusten dezute, hau da, nire helbidea, eta izen bat jarri behar diot, zer jarriko diot, kentzazpi. Orduan, kentzazpi, badaukadala izen horrekin. Orduan, horrelaxe jarriko dugu. Guardar, jazta. Horain gordeta dago, bai? Gero, nik bukatzen denean dena publikarri eman beharko diot. Gogoratu zaitezte, publikarri eman behar diot. Beste gauza bat, komentatu nahi duena da, egiten dituzuen gauzak aldatu daitezke edozein momentutan. Hau da, fondo hau jarri diot, ez zait gustatzen, ba, aldatzen dut. Ez dago inolako arazorik. Buen, hemen. Hemen gaude, orduan. Egingo deguna da, egindakoa
ikusingo dugu. Orduan, bista perbiara joaten naiz, eta hau da nere webunea. Orain arte egin dudana. Hemen daukat izenburua, ataria, nago, kentzazpi, klikatzen badin badet, ez daukat ezer orain ikan, eta musikarietan azpi horria, ikusi dezute, musikarietan elorrieta jarri dudala. Beraz, guain, elorrietara joan naiz, musikaria nago, bueno, ba, hau da, eta leku berean klikatzen badut, volver al editor. Bueno, oso ondo. Orduan, hemen txe gaude, gogoratu musikarietan gaude. Eta ni atarira joan naiz berri. Bueno. Beste gauza bat, argazki bat gustoko balima duzu edo, ba, indezakezuna da, ba, kopiar pegar. Gero hemen ikusten dezute kanbiar imagen aldatu daiteke, diseño aldatu dezakezu, moztu dezakezu, filtroak daude, eta, bueno, orain egingo deguna da, bideo bat sartuko dugu, adibidez hemen joango naiz beste orrialde batera, musikarietara joango naiz, eta bideo bat sartuko dugu. YouTubetik. Beraz, YouTubera joango naiz. Bi. Vale. Eta hemen dauzkat aukera desberdina. Ba, adibidez, Euskadiko orkestra. Ez, hauxe bera. Bueno, bi aukera dauzkat. Orduan egingo dudana da. Kopartir iman ieza joket eta hortikan, hemendikan kopiatu dezaket hau. URL-a. Edo beste aukera da, ba, zuzenean, ba, URL-a kopiatzea. Hemen klikatzen dut, eta kopiatzen dut. Bai, orduan, orain, joaten naiz editorera berriro, eta agregarri, esan dizuet, agregar dela garrantzitsuena. Lehen menua hemen dikan hartu dugu, eta orain ingo duguna da, bideo bat, bideo i musika. Orduan, bideora joango naiz, eta dauzkat reproduktoreak hemen. Nik aukeratuko du YouTubeko, hauxe. Orduan, klikatzen dut, eta hemen txedaukat. Baina hau ez da, kentzazpiren bideoa. Orduan, kanbiar bideo ematen diot, eta hemen direkzion web. Hau, kendu ingo dut, eta itxatxiko dut, eta hemen txedago. Hau ditu dezaket, txikitu dezaket, nahi detan egin dezaket. Eta baitare diseinoarekin jokatu dezaket. Aukera desberdinak ematen ditula uste dut, estilo desberdinak, bueno, aukera desberdina, hori begiratzea izango litzateke, ez da oso simplea da. Bueno, orain ingo deguna da, baita ere, ba, aukera dukagu MP3-ak itxasteko. Eta daude leku berean, bideo i musika. Baina hemen audioa joango naiz. Eta audioan dauzkat reproduktore desberdinak, eta adibidez, kontu bat balima daukat SoundCloud-en, ba, sar dezaket, edo Spotify-tikan ere hartu dezaket. Nik ez dut erabiltzen, nik MP3 bat balima daukat, reproduktore behar dut. Eta reproduktore hausi hartuko dut. Orduan hemen txedaukat, eta nik MP3 bat kanbiar audio esaten diot. Orduan, kargatu inber dut pista, argazkia sartu dudan bezala, audio bat sartu behar dut. Orduan, subir media, igo egin behar dut, nondikan? Ba, nire ordenagan nondikan. Eta nik eskritorioan lehen utzi dut, ba, kanta bat. Adibidez, hausi bera, nikomiko, oker. Muguruzaren kanta. Orduan, ikusten dezutenez, igotzen ari da. Muga bat badago, baina mega asko onartzen ditu. Nik uste dut, igual berrogeita marrar inguru MP3 onartzen ditu. Orduan, klikatzen badut hemen, bialdiz, lehen bezala, edo agregar pistari ematen badi madio, hemen txedauka. Orduan, nahi badezute, ikus dezakegu, zer egiten. Noizean behin, guardar, ondo dago gordetzea. Ze batzutan berak egiten du automatikoki, baina noizbait gertatu izan zait ez gordetzea. Hortan, bista prebiera joata bai magera, hemen daukagu, kentzazpirena, eta hemen daukagu audioa. Niko, niko, bi... Bueno, berriro itzultzen gera editorera. Eta, bai, hemen, audio honetan, adibidez, aldatu dezaket diseinua. Bueno, diseinua baino nik aldatuko nuke izena, hemen, adibidez. Hemen, nikomiko, nik beste izen bat jarri nen, ba, etzegoelako ondo, ba, izena aldatu dizai, oke. Reproduzir una vez, edo automatikoki bera martxan jarriko litzateke, bai? Ikusten dezuten ez, bain, izena aldatu dio. Bueno, zer gehiago?
Egingo deguna da, aukera dago, ez bideo batean, baina bai, argazki batean gogoratu hemendik joan behar dugula, argazkira joango naiz. Argazkia izan daiteke link bat, orduan nik adibidez, kentzazpiren, ez dakite beraien webunea edo eukiko dugun, kentzazpi Wikipedia daukagu, kentzazpi biografia, bueno, nik euskal musika elekurik aproposena ez, badok da. Orduan, nire aholkua da badokera joatea. Badok. Badok. Berriarena da, berria aldizkariarena. Eta hemen dauzkazue, bueno, ba, Euskal Herrian dauden talde guztiak ez balima dira, gehienak badaude. Eta gainera sailkatuta azaltzen zaizkigu, desberdinak, oso interesgarria. Musikariak adi, afrobeat, bertsoa, black metal, ba, Euskal Herrian dauden elektronikoa, beira. Elektronikoa, ba, adibidez, ba, bueno, Aitor Etxeberria, Aitor Etxeberria. Haber informazio hori badaukagun, Aitor Etxeberria, beira, ez dago informazio hori. Baina hemen dauzkazue, entzuteko, ba, aukera desberdinak. Ba, link batera, hau da, onera joateko aukera. Leku honetara, hau da, zuzenean honean joateko aukera. Orduan, URL-a kopiatzen dut, kopiar, eta aukera daukat linkatzeko. Bai, argazkia, ikusten dezute, hemen enlace jartzen du. Orduan, nora enlazea, nora ingo dugu, a una dirección web. Orduan, hemen pegatzen dut, eta leio berri batean jarriko dut, egina. Eta orain, ingo dudana da, ba, beste link bat, baina izango da testu bat. Orduan, agregar. Test hori emango diot, eta adibidez hau xebera. Bai, esango diot editatuko dut. Kentzazpi. Kentzazpi. Eta klikatzen dugunean hemen, editar test hori ematen diot, eta hemen ere azaltzen zaigu hemen katetxoak. Enlazea da bi katetxo, kate baten bi zatitxo. Eta orduan berriro, ba, direzion webi emango diot. Aukera daukat ere, nahi badet, lehen aesi naiz esplikatzen botoietan, ba, horri alde batera joateko. Nik hemen klikatu ezkero, nahi badet, ba, banima duzkat bost horri aldi, ba, joan naitek horri alde, joan naiteke horri alde batera. Baina nik ez denai hori, nahi dut, ba, argazkiak egin dudan bezala, horrea jutea, en una ventana nueva. Eta orain, ikusten dezuten ez, bista prebiera joan gara, guardarri emango diogu, bazpare, naiz eta berak egin, bista prebiera joate banima naiz, ikusi, hau link bada, eskutsuak esaten digu linka dela. Ordan, nik entzazpi edo argazkiari edo hemen ematen badima dio, zuzenean eramango nau, ba, link horretara eramango nau. Berriro editorera joango naiz. Eta orduan, hauxe izango litzateke, jakin beharko genituzken gauzak. Eta gero publikarri eman behar genioke, jakina, publikarri ematen badima diot. Horrein bai, ba, lekua, ja, ikus dezakegu, ez bista prebia bezala, ba, izik, eta ja, nola izango den. Eta nik kopiatze bat imadet. Elbidea kopiatze bat imadet. Bidal dezaket, ba, korreoz, nor nahi dudanari bial diezaioke. Eta, bueno, ba, hauxe izango litzateke guztia. Horrein geratzen dena da hori. Ensaiatzea, begiratzea, frogatzea, eta zuen gustoa bat egitea zuen gustuare.